Nafarroarako bide hartu eta Plazaolako pasai berdeak txunditu gaitu. Ez bat, eta ez bi, bertan jarriko dugu kanpalekua. Leitzan gaude, ospe eta izaera handiko herrian, kasta bereziko eremuan. Ekidi ezaiogun beraz lehiaketari. Hora hemen gaurko partaideak. Kaixo, gu Saioa eta Leire gara, Aizpak eta Irungoa gea, baina ni orain Donostin bizi naiz. Sukaldaritzari garrantzi handia ematen diogu. Bai, eske egunero ari gara sukaldaritzari buruz hitz egiten, WhatsAppa bidaliz, ze bazkaldu duzu, ze afaldu behar duzu. Orduan, ez uki zalantzarik. Irabaziko dugu. Hombre, gora Irun! Kaixo, ni Mikel naiz. Eta ni Iban naiz, Iruñetik gatoz eta taldeko kuadrilako sukaldari ofiziala gara. Jende askorentzako gozinatzea gustatzen zaigu eta aurten 20,5 kiloko lasaina prestatu dugu eta 5 kilo ajuarriro Sanfermietan. Martxa hontan munduko errekorra utziko dugu. Ez dakit munduko errekorra, baina bai saria Iruñera joango dela. Aupa, opera! Kaixo, Miren eta Inoa gea, eta Ormaizitik gatoz. Nik Ormaiztin taberna bat dauket eta pintxo kiten onenak gea. Eta nik karrilera kiten, kontu zibili. Bueno, espero dut, lehiaketa hontan, neurrik eta hori importantea izatea. Ze guk, ojo, kozinatzen dugu. Bueno, igual dio, guk eozen gauza prestatuko dugu. Bai? Ez di importa. Bueno, irabaztea. Alok, bai, hoi da. Hala, hau Ormaizti. Lehiakideak, gastronomadak, ongi etorri Leitzara. Ongi etorri Nafarroa iparraldeko herri historiko eta kastadun ontara. Javi? Haze plazerra horrelago herri eder batean sukaldean aritzea. Eta are gehiago esango dizut, nik hemen ainago oso toki gutxitan janden. Bueno. Hortaz, horrelago herri historiko batek merezi du maila mantendu ala igotzea. Ikusi dugunean Leitza zela herria, egia esan pizkalda zaitu gara, gu irundarrak izan da, Leitza ezagutzen dugulako, igual izango dugu abantaila. Seikote, entzut saltza guztietan ibiltzen zariela, ondo moldatzen zariela? Guztietan. Entzut kilo askoko jakisak eta platarak kurtzen dituzula bai? Bai, urtero kilo gehiago, 8,5 kiloko lasainak prestatu ditugu. Guere oso ohituta gaude familia Bai, gu familian asko gara. Sukaldatzean, eta... Bai, a ber, gero... Ingo genuke baitare. Bikote da, zeuen kasuen? Guri jatea gustatzen zaio. Hori da. Jatea. Ez dute antza askorik sukaldatzen dutela, edo ez diate antza hori eman? Jakin, bizari eukiko dituzuela. Alde batetik, Michelin izardun jatetxe baten afaixa, eta beste alde batetik, 5 izarretako hotelazo baten egona disa. Bestek ikusitan nik uste bai, ez aukera bauzkeula, ez? Bueno. Bai. Bueno, ez, bai, iraz. Bale, ez dakit, ba? Ez dakit. Eta azteko Javi Riberok prestadoan platerra, ikusi barik, probiko zue. Bai, jartzen duzu mozorroa eta... Mozorroa jarri eta... Aldena gorria. Eta ireiak joan zaizkit. Oin bai, Javi, etxekuok eta neuk geure gaurko platerra ikustiko asko ditugu, beraz, buruzu nien. Zelako itxura kantu. Ez da oso zaila, hau, Ez da bat ere zaila. Bai, beti platera erreza izangoa, baizea. Oain arteko kestie deslo errezak izan, ez? Neskak, bikote berdie findu mokoak, eta bastatu horrela. Barua. Zer modu zaioa? Ona, bai? Antzeman dozu zeixan leiken? Bai, harpa gozu? Bai, ziur nago, alkatxofak direla. Izan dutela dudan bat, igual albondiga zirela, baina ziur nago, alkatxofak direla, bai. Eta Leire zeurekin goiez. Venga. Hortxe. Argi dakazu? Bueno, era bat galduta nago. Zun saioak esaten baldin badu alkatxofak direla, ba aurrera horrekin. Bikote, findu mokoak, eta bastatu. Zirikiagoa. Osagai nagusia, uste dut baietz. Pentsatu dut, olako tortillaren dekonstrukzio bat izango zela, edo reinterpretazio bat, hola, modernoa, nola Javi, chef modernoa den. Iban. Usaitu. Hau, ereki. Hortxe. Ileiki horrelako platera 20 kilokua, Bai, ba. Sorbete mojito ez da. Ez. Nor daki? Ez. Niretzat ogia zen salda eta sopa antzeko, sopa horietako bat.
Apa, neskak. Kaixo. Hemen gaude, Hala. Fildu mokoak, neskak. Bai. Eta lastatu. lehenengo mokaua. Semos, miren. Ikusten hon, ez zala ez arrai eta ez haragie, baina tako bat zan, zerbaiten tako bat zan, da orduan, so galduta gelitu naiz. Patata bai, baina gero zerbait zeuken nola, ez dakit oso xea hartzen nion, eta pentsatzen hon, haragi zerbait bazaukela. Haragie da, no? Haragie, berdurea, arraie? Arraie? Kibirik ez nauke. Neska mutiak zeikote dastaketa einde, eta barrik botata bebai, mozorruek kendu zeinke mesedez. Miren, Ainhoa, zer pasatzen da, hainbeste parrekin? Sekula ez duteuki, nire plater batekin horrelako erantzun bat, Sekula ez. Ezakit, edo urdoritasuna edo lasaitasuna zeren oso erreza izango zen. Zoze harpa duzu, o zer, neskak? Qué desastre. Bueno, neska mutiak, badastaketa einde oin erosketak itxeko momentu aldu jaku bebai, bai? Eta erosketak itxeko, 8 euro eukiko dituzula gastatzeko, erosketak inelixateko. Zerbait senzillo imazten behar da, eske hori barazkiak, frutak olako zerbait. Eta denbora aldetik, 30 minutu. Ondo. Kontuak kontu eta puntuak puntu, Hanka Karin, Patrik Abero, ekin. Aio. Zorteon. Hala. Karnizeri batera, Karnizeri batera jungo. Orain jungo era barazkiten da batera. Barazkidente batera, eta erosiko ditugu alkatxofak, eta tipula, baratxuria da dugu. Behar ditugu. Tipula, Bai, tipulak, Bai. arrautzak, arrautza, ogia, ogia gero daukagu da pataterekin. patata, Haragie, karnizeri batea jungo. Bai, hanberan badau bat. Bai. Eta gero patatea, ez da? Patatea, patata, batzurie, batzurie bazeuken. Terresie. Bueno, familia, lehiakideak errixen zier korrika eta bueltaka dabizen bitxartien. Javi, guzan gure gaurko lehenengo errezeta zagutzera. Oso erresa, patata arranditsuak, arrautza eta perresil prefituarekin. Dirudiena baino 1000 aldiz errazagoa, benetan. Itxura igual errexago itxeko litzak. Itxura zaba, eta osagaiak ikusita konturatuko zareten zein erreza den. Noski, protagonista, patata. Gainontzekoak, baratxuria, arrautzak, perresila, irina, gurina, ardotxuria eta salda. Osagai oso oinarrizkoak, oso basikoak eta oso errazak lortzeko. Katxofo batzuk prestatu behar ditugu. Batzuri ere erosi barren gare, Mandueok. Hartu txikie. Neikoa deo? ¿Qué coño? Si... Uno pequeño, ez, lehen hau egosten da. patata, Bueno, sí. Du behar dugu bostintzako, Txikien, gozena dugu. Dira. venga, bai. Jo, Venga, bai. Hauek merkeagoak dira? Bai. Vale, pues. Petxuga hartuko dugu, petxuga txiki bat. Petxuga bat. Bai, jari. Ez. Venga. Lania zubiko gaz, ezta? Hasiko da, lania Venga. noski. Lehendabiziko pausoa, patatak denbora gehiago eramango digulako patatarekin hasta. Patata xafla batzuk aterako ditugu. Sekretua, ez finegiak, ez lodiegiak. Panadera lodi baten estilokoa. Holaxe, patata berri garaian gaudenez, patata berriak azal oso fine dauka. Hortaz, patataren azala ere, aprobetxatu ditu. vale. Urrengo pausoa zein izango, hauek gorritza. Zartaian, buelta eta buelta. Oso denbora gutxi, puntu justukoa emateko. Eta bitartean hasiko gara, saltsa berdea prestatzen denbora aprobetxatzeko. Horretarako batxuria txikitza lehenengo pausoa. Tauen, saltsa berdea ikeko oinarria guk gurina erabiliko dugu. Tau potentziatuko dugu olio pikimatekin, oso gutxikin. Hortxe. Eta hemen gure baratxuria gehituko dugu. Eta orain, patata garrautzirinetan pasatzeko, arrautza kraskatu eta irabiatzen izango da, nio txurru. Zozein bikondegu, Jose? Apurtu eta irabiatu, eman eur pixkat. Eta ni bitarten betu, baratxuria kolorerik ia hartzen hasten den momentuan, irin puntxa txiki bat botako diogu. Irina gehitu diogu eta orain ardotxuria eta salda gehituko diogu. Zu eman, salda pikin bat gehitu, kasu hontan hegazti salda erabili dugu. Eta dana, loditzen hastean momentun, eukiko dugu ardoaren bizitasun hori eta saltsa baten, saltsa berde baten normalen adierazgarria dana. Patatak, arrautzirinetan pasako jau, kontu hondiz, gatzapur bat momentu honetan. Patatak zozok egon ez daitezen.
Eta prozesua, simplea. Zingo du, arrautzetan, buelta eta buelta, eta arrautzetan sartuko dugu. Eta bain, zartagia bero-bero daula, oliba berotzen den momentuan, zingo du, patata bertaratu, patata ditu. Ditu, ze itxura duen gure saltsa berdeak. Eta zeusainak gara, Usaia zoragarria. Zingo du, gure patata albardatuak, besterik gabe, barrura sartu, zutan jarri eta 5 minutuz edo, egostez bukatu daitezen. Arrautza prestatzeko, ura irakiten, zurrunbilo bat sortu, eta zurrunbilonen erdian arrautza kraskatuko du. Eta modu honetan gehatuko zaigu arrautza, borobilitxurako, arrautza formakoa. Eta, gure patatatxoa jartzeko, koiera txiki batekin, poli-poli, geratu daitezen. Gure patata arranditxu, gure moiet erako arrautza, gorringotxoa, eta azkeneko ukitua. Hemen ondo pasako dugu. Perresil prejitua. Eta oliotan, perresila txortenetik heldu, eta beldurri gabe, hori da gertatuko zaiena. Eta perresil prejitua. Olioa soberakoak kendu, eta modu honetan, azkeneko ukitua gure platereteko. Patata arranditxu, arrautza eta perresil prejitua egin. Gozen peskadiri batea, ber. Me cago en la hostia. Horrek ez dut larrei guztaik ez horre, miren. Nik ez puta idea iken, miren. Hostia. Osoa, bai. Ze gehiagi da, dozena osoa. Dozena osoa. Hau presupuesto mugatua. Dozena osoa gehiagi da, klaro. Kaixo, unon, behar genduke, ze, behatzurie? Batzuri eta arrautza. Eta arrautza maionez aiteko. Badazu ardo txuria pixka bat emateko? Edalontzi batean. Maionez ez dakit, baina bai pure bat bezala bazauken. Ale bat. Bat, ez bi, por si acaso. Zeta kaina zean. Falta zaigu esnea, Esnea, taberna barruan behar bada. Eskatu jendeari. Zer gehiago, tipula. Tipula ez diogu eskatuko. Bai. Eta tipularen bat badakazu. Tipule bai. Agur. Ez que, mira, patatas estrella horrekin. Mira, olako berdura bat. Ematen jazu bat. Zer txiki bat. Batekin nahi duko da txiki bat. Bale. Beste bat, por si acaso. Ez da, nik batxu. Venga, eskerrik asko. Bale, hartu zazu hau, eta gero behar dugu perejila. Ja. Total, esnea esan dute ezetz. A ver, recuento. Moin behar deu, dekoratzeko lora, baina hemen Eta ingrediente geranioen osto txiki horik, nun rosas. da pilo bat. Mira, hau beira, bestela, hemendik. Ez da. Eskerrik asko. Ale, ba, listo, Nik uste dut ja... Listo, ba, venga, korre. Osoa ez hartu, Hau, txika. Hau, baitu, txiki hau. Baitu. Hau apurtuko da, Hori da sopa egiteko, orduan irekitzi baduzu da apurtzeko. Hau, venga, oiz bai. Vale. Sartze politxe, Sartu. Nos va a quedar bien, Aurrenak erizten dena permio dauke. Hostiaki, Gusten. Abetxu, berdiek. Hortxe berdiak. Lehenengo postuan eskak, ongi etorri. Zan dugu iritsiko ginela lehenengoak. Eta lehenengoak iritsi gara. Orain ja irabaztera. Eta gauza grazten dituzten bitxar. Bueno, Gorexak bebatoz, Iban eta Mikel, ongi etorri bikote. Bueno, ez daukagu deia, baina gure zalantza ez da nola prestatu, baizik eta zer zen. Zer prestatu. Bueno, Minen eta Inoa hortxe datoz eba, 3. postuan eskak. Kaixo. Baina denbora barruan, beraz horitxonak, osondo. Eskerrik asko. Perejien bueltaka ibilera, hemen ez da, guazen bestoktea. Perejien azken ez dugu orkitu, baina denbora libera genduken, jageiena erosita genduken. Hona heltzen, lehenengo bikotia, leire saioa zeu gixan zarien, beraz, dei telefono bat enalko dozue. Lehenengoak iritsi eta lehenengoak Irabazi. finalera pasatzen. Hoi da, Seguro. argi dago. Bikote urdina, ze moduz? Ondo? Barre asko hasieran, erosketak itxeme bai zoze sumatu dugu. Eakutsi guzue ze izan da zuen erosketa, ze gauza desente ikustet joni zuen postun, eta 8 eurokin, Bueno, batzuk oparitzen dira. Eosi bat, batzuk oparitu. Horrekin gaztau dut.
Medio presupuesto, nor. Oilaskoa ikusi dudanean esan dut. Oilaskoa? Porrue, Bai. patata, baratxuria, Oilaskoa fijo ez ez. Eta gero, porrua ikusi dudanean, pues, saltxa egiteko, pues, behar bada, bueno. arrautzak, gurina, esnea eta apio. Eske perejile nahi gendun. Perregile nahi gendu baina Ez tiu manastik, ez tiu manastik. Eta hori hartu du, por si acaso baina. Eta horko lore gorri hoi? Hori, Lore bat bi lorentzat? igual, ikusiko du. Bai, alaitzeko. Oilaskoa ez Oilaskoa ez dut jan. Hori seguro, Oilaskoa ez patata esan dut. Bagian patata bai. Ba, eta arrautza be bai, baina... Baino oilaskoa? Alde gorria. Zuen erosketa? Ematen du beste plater bat astatu dugula gu. Bueno. Arrautzak, baratxuria, ipula, patata eta ogia. Ba, perejil pixka bat. Pentsatu eta honekin ez dute ezer egingo. Ba, ni patata tortilla, eta zan dut, nik patata tortilla ez dut probatu. Hoi gaizki dau. Ez dute asmatu. Ikote? Zuena? Pues ekarri dugu tomate frijitua, alkatxofak, tipula, perejila, irina pixka bat, baratxuria eta ardo txuria. Ikusi jutunen beste tomate eta alkatxofakin. Bai, Bueno, bueno, esos están en otra galaxia. No, igual que nosotros, baina... No, perdona, pero no. Ez. Ni segulako gogoa dakat, erosketa ikusita. Zeateakoan, kagitekoa. Edo oso despistatuak gaude, edo alkatxofik eta oilaskorik ez dago. Gogoratu importantie, jakin, talde batek lehenengo fase honetan agur esango dozkula, eta zenbat denbora eukiko dozue kozinatzeko, sukaldatzeko, 25 minutu eukiko dituzue. Ondo. Nik uste dut, 25 minutukun ondo moldatuko garela. Zalantza etorri zait pataterekin, ea nola 25 minututan dena prestatu. Bai. Dana argi, dana klaro dakazue, bai? 3, 2, 1, astindu zutondoak. Sorte hon. Ni tipularekin, hasiko naiz? Edo honekin, Ez, bai. Ni honekin, eh? Bai. Hasi, tipula. Bai, txikitzen. Bale, eta zu baratxuriarekin hasiko zara? Bai. Talde berde, ez pasta berosi. Zaik erosi. Baina hori basigu esan, Oinarrezko saia goi ez. Eta hori lositxe, eta hori jakinda, zeinalko egin horrekin. Ze platerro, Bai, esaten datu, arrastoik ez diot hartzen, alkatxo. Saltxa batekin horrelako zerbait prestatu daiteke, baina hortik aurrera gurearekin antza dauken zerrez. Bale, ez duten ari dira, jarri dute ura iratiten, Guk ez dugu behar. Ai, ama, zer egin dugu gaizki. Gaizki egiten ari direlako, ez dugu behar. Ez dugu behar, ura. Ziur nago, lasai. Nik uste tipula batekin nahikoa, Javi, eta talde gorri xasunan ikustozu. Ba, nahiko ondo. Ez dituzte behar dituzten oso denak erosi, baina erosi dituztenak ondo erosi. Nahiko kompleto. Eta urdinek? Festa. Festa. Hola, tako kola, ez da? Ozer. Bai, ondixokok igual. Urrengo pausua. Hau, bale. Zuek hasi altzare dekoratzen zuen postua. Dekoratzen ez. Korau ez, asigean Ondio ez. mazeratzen, petxuga. Hau hemen sartzen. Petxuga mazeratzen. Bueno, mazeratzen. Zei, beha, honekin Eguntzen. ikekoa. Tako estilo bat. Ixo, ez esan. La, aber kopiatzen diguten. Baina, Bale. Baina eak ere zeukien. Erosin bar da hortako eta etzeukin erosita. Bai, hori bai. Maionez haitzen hasiko gea? Baina hoi asko hartu. Hori asko hartu du eta ia esenetan mazeratzen. Ez dakit. Hola. Perfecto, hola, bai. Hemen beste klabetako bat patata nola moztu. Sartu, eta bai, patata kraskatzen ari da airean, baina momentu honetan egiten ari direnakin, nire postu izango zen patata tortilla bat prestatzeko. Talde gorriku, ez da? Bai. Tortilla dugu. Mikel, nahiko isilik ikusten zaitxut, baina komento dozti ezeu koro baten abesten dozule, eta? Hala da. Eska tamien dantzeko zoze abestu alko zinun, zer? Oaintxe oso kontentatu nago. Bai, nube, bai, horregatxik, jozu. Lan pila egiteko, eta txurru hasten zait esaten, ja koru batean garatzen dudan, eta... Lasaitasuna hartu baino, urduritasun gehiago hartu duzu. Noski, ia pikutara bidali dut. Hortxe goaz. Dauzin jozu, Salsa egiteko. Bale, eta hori alkatxofak, ez da? Bai.
Seguro? Bai. Oso gainera. Mila horrekin pentsatu dut ez dira alkatxofak. Nik pentsatzen dut txurri etorri dela, pues... Saltxatxera... Hambre... Erditik, moztuko ditu edo ez. Edo, hola. Vale. Hemen, ze jarri, ude hor zertako jarri zu behatzen? Pues bazpare jarri, igual hau mazikatzen zinen, igual egosi. Neskamutiak 10 minutu pasau jatzuez, azkenengo 15 minutuak dan itxeko. Bai. Eta horrekatik izaten da. 15 minutu. A ber, behar dugu, banatu arraultza, eta dugu... Zatitzen dut ogia? Tostada bezala, ez? Bai. Ia, bezlari, ze moduz? Bueno. Eta huixe zetako karri oso baina. Tostada entzeko bat, egiteko, ez dakit, hor nik somatu dut. Tostadan tankera hartu zazu asuntu bai? Benik bai. Berak ez, berak bai. Javi, tostada. Bueno, ene! Hau lanan, ezgak. Ze moduz amen, a ber. Patata eguzitxe? Bai. Igerri osu hori? Seguro? Bai, ni bai. Bai. Fijo. Bai. Hori fijo. Bai. Patata fijo. Seguro? Bai, patata bai. Hori ez etorri nastea, ala, alde. Ez. Txurra hau zerte etortzen da. Guri nastea hemen, lanen nahi garen. Ja. Ni lanen konzentrauta lan egiten dut, beti. Patatak egozten abiz. Zesa uste zulen patatak eza usteko. Patatak ez dia egosi da. Agusteko arriskoak aterako, dio ikusin berte prestatzeko, baina ez da prozesu egokia. Horrela, Mikel? Hiru tostada horrela? Ez dugu pintxo bat, porra bat. Eman diguti? Ez, ogiak dagoen. Ez dagoen. Ez neta bote jarriko nuke. Bale, venga, jarrita dau, venga. Testura. Aber, gogoratzen dizun. Ez? Ni bai. Eta zaporea zero, Ez da, testura berdina. Nik uste du baiet. Idale. Porrue honekin, venga, batitu inbar du. Bai. Venga. Eta apiore bai sartu duzu. Eta mantekilla. Venga, con la base. Venga, apio. Eta ez lako gehiago bestela, jata dela sartzen. Dana sartzen diu. Zer da, mendauna? Menda, patata egosten. Patata egosten, eta tipula erregosten. Erregosten, bai. Hoi da. Eta arrautzen gorringoa eta zuringoa bereizten. Bueno. Venga, porque albondibak ez dute Buenísimo. Bai. 10 minutu geratzen jatzu ez. 10 minutu? Da saltzen, Txurru, deia egingo dugu, bai. Bai? Oso. Teixa kasu eitxeko, zein egingo zazue? Amari. Ama, que te estoy llamando del programa, que estamos haciendo la salsa y que no sabemos muy bien cómo hacer. Creemos que es una salsa muy parecida a la salsa de tus albóndigas. De albóndigas, de las albóndigas que haces tú. Hemos hecho sofrito de ajo con cebolla, hemos hecho la harina, el vino blanco y... Antes del vino blanco. Tomate. Tomate, No sé si le podréis echar algo de caldo de carne. No, porque no hemos comprado. Eta tomatea... Saltxa. Tomatea naia jasan, nik ere ez dut antzeman, Beraz, flipatu dut pixka bat, Saltxa oso ezberdina. guk gurera, Bai. jarraitu dugu. Vale, pues nada, eskerrik asko. Barkatu zaioa baina denbora bai pasau jatzu. Bai, kargatu behar dut. Ama, venga, eskerrik asko. Agur. Eskerrik asko patxo bat. Asko, lasaiago, salsari buruz. Saltxa ona geratuko da, ziur. Bai, hori segur, bai. 5 minutu lehiakideak. Vale. Txukun. Eske bitu kolorea. Ai, kolorea bai. Baina zaporea... Ez baita, Txojas con tomate. Hori bai dela beste galas eroteko. No me jodas. Hola? Eskorak txiki hartu duen, arrazio zeuketuen. Zitzen da bezortik. Arrastik ez. Venga, ba, tita, ya está, inoa, ez daku bastik, venga. A ber, aitu, hau, inda dau. Oztu, bero, abedonko zuzkue, errekozea. Calidad, 2 minutu. Mete y saca esto ahí. Inda dau, hau inda dau. Con los tazos. ¿Qué estás haciendo? ¿La que estás haciendo?
Ni nerviosa jarri naiz, eta hori dominatu gendukenik, Purra, purra, fandangua, hortzen duzu fandangua, geure gustukua. Hortzen duzu fandangua, geure gustukua. A tope. Ale, ja, horrekin etxera. Miguel, oso ondo, baino plateratzeko garaia. Horrela beto. Minutu bat. Platera elegantea, Arrotza bute bat, zaio. Horrela jarriko oterrian. Bai. Azken nengo 60 segunduak gaztiak. Txuka dena jarritugu? Ez, jarri. Venga. Hori platerago? Bai, gorringo. Gorringori ez du ino probatuko, porque dago hor platerra hor tirata. 10 segundu. Platerean ez dagoena ez da existitzen. 4, 3, 2, 1, denbora, utzi lana gaztiak. Oso ondo, lan edarra. Gorringoak ez dira bere lekuan gelditu. Perrejila hartu dugu jartzea, eta mailan gelditu zaigu. Eta azkenan ez dugu astirik izan, platerra behar den moduan aurkezteko. Gurea da politena. Gertuatu gehala. Oso politena gure platera. Berriz kanpaia, venga, leña. Seiko teleiakideak denbora bukatute, lan edarra dozue beraz horizonak, oso ondo. Eta hoi bai, bueno, zegoen sorkuntzak baloratzeko momentu aldu da, sorkuntza oso anitzak, oso desberdinak, oso onak. Inovatzaileak. Zein oso. Alde berdea, aurkeztu zuen platera, zer da? Pues guk egin dugu gure bihotzeko alkatxofak, amaren salsa sekretoarekin. Saiatu dira unkitzen epaimaia, baina ez dute lortuko. Talde gorria, zer da hemen dakauna? Patata tortillaren beste interpretazio bat. Dekonstrukzio bat. Bai, dekonstrukzioa. Sobratan guaindik ematu da lau, Osagaiak hor jarri, Txurro bat da. Bai, txurro, hori bai. Txurro bai. Eta talde urdinak? Guk egin deu, izena jarri du? Bai, leitzako balkoiak. Zoragarri dielako. Lorak eta harrik. Eta ze izan berzen harria, oi askoa ala patata? Ez dakit? Lan edarra, baina oin Javi nahi guztia falta da bakarrik. Simple, patata arranditxu, arrautza eta perrexil prejituarekin. Gorringo mierda bat. O sea, no me jodas. Gure super crema galaktikoa. Patata eta arraultza. Ja, dagoeneko bi osagai nagusi asmatuak. Bueno, lehiakideak jakin, bi bikote pasauko dia zela finalera, eta finalera pasauko dan lehenengo bikotia zeuek aukeratuko dozue. Eta oin bai, heldu da egiazko neurketan garaixa. Leire saioa talde berdia gurozuenien, mesedez, aurreratu, eta hasi talde gorrexan kreazio zoragarri hori probatzen, mesedez. Ze iruditzen, talde gorrian aurkezpena, proposamena? Bueno, hobetu daiteke pixka bat, porque erori zerie gorringoa, baina Zapora aldetik, ze moduz? ona dago. Osagaien hautaketarekin ezin zuten ez ezer esan. Pues beste gauza bat. Claro, pues esaten zuten, Txarra zegoela, ez dagoela puntuan edo aurkezpena ez dela oso ona. Talde urdinarena, aurkezpena, leitzako balkoiana, polita. Eta goxoa? Originala. Bai, goxoa dago. Alioli bat egin dute edo. Jan daiteke, baina ez nuke errepikatuko, ez egon nola goxo-goxua, ez. Talde gorrixe, Iban Mikel. Bueno, bukatu batean. Superona, Ba, baina ez dut zer ikusirik. Goxua, bai, gure patera goxua dago, gure salsa antza pixka bat daka, basea hor dago, antzekoa da. Talde urdinarena, mesedez? Leitzako balkoi zoragarri xagain politxa diez eta, lorak sartu be, lasai, Komestibili diez eta, bakizu. Ez dago txarra. Bai, txarra. Ez du inolako antzik zure paterakin.
gauza gehiegi, eta gehienak soberan. Hartu sardezka eta berdien kreazioa probatu, mesedez, proposamena. Ui, zer? Nada. Ez. Ez? Ez, poteko die. Alkatxofa poteko die. Eta tomatea, ez que ez pegatzen. Txufat, ez daude eta alkatxofa. Eta petxua pollo ez da, ere? Eta zure platerran zegoen hor? Gorriana, Gorrixen platerra, probatu. Patata gorra dau. Hau buena dau. Baina gorra dau, patatea. Bueno, de construcción. Saiatu dira hor kritikatzen pixka bat. Estrategia, bai. Baina zaporea ona da. Eta behin daztaketa inde, neskak, mutilak, boskatzeko momentu aldua, bai? Eta zeuek aukeratuko dozue, zuzenien, ze bikote pasako dan finalera. Ez que badauzka osaia guztiak, orduan. Guk, ez baldin badiogu botoa ematen, geho Jabik emango dio. Eta guk kalean geratuko gara. Bai. Finalean errezago izateko, berdeak bozkatu dezakegu. Baita ere? Urdinak, zein izango da finalera pasako dan zeuen bikotia? Bota, venga. Bikote Gorrixa. Normala, ba, ez que... Ez gara harritu. Iban, Mikel Gorrixek oin zeuen txanda da. Bueno, aukeratu dugu osagai gehien asmatu dituen platera. Eta bikotia da... Urdina. Esperantza pixkat. Bai, hoi da. Berdiek, oin zeuen esku dau zein pasauko dan finalera jakitie. Talde Gorrixa, ala talde Urdina. Beraz, zein izango da segun boska? Bueno. Talde Gorrixa, Finalean gaude, Mikel. Finalean gaude. Ongi. Ean orden gure arerioa. Bi plater eta erabaki bakar bat, Javi, beraz, Urosonien lagun aurrera. Urdinarekin hasiko gara. Talde berdearena, degustatuko dugu. Txurakatik, gurek, bueno, 1000 vuelta ematen dio, ez da, alkatxofa zarro. Zer? Barriro ba? Bai. Alkatxofak kristonak zeuden, ze bi aldiz probatu ditu. Talde urdinekin, zigo naiz, patata hor dago. Baina ez da heltzeko bat. Hau ez da saltxa berde bat, ez da gixatu bat. Eta gero, platerean egon behar ez duten osagai asko daude. Adibidez, hemen dauden osto hauek, porru pusketak, krema horrek dauken piperra hori oso invasiboa da. Baina esango dizuet, mokaua oso goxoa dago. Gu fijo guaz. Bai, oke, alkatxofakin no dijozte ba, ez. Talde berdea, orburuak. Patata zen osagai nagusia. Baina aldiz, saltxa berde baten oinarria badago. Ez tomatearekin, amaitu dezuten. Pentsatet etxeragoaz, ez dakago zer egiterik hemen. Ze, klaro, zure alkatxofa maitatu hoiekin noragoaz. Bat aukeratu behar dudalako. Bestela talde gorriak saioa irabazitazukan, zuen bozkekin. Eta bat aukeratuta, finalera pasako den bigarren talde izango da talde berdea. Talde berdea, zorixonak. Bietan, jontzarete adarretatikan, plateran jarri duzuena, plateran jartzeko modua eta gixatzeko modua gehiago gerturatu da, nik prestatu duan platerera, naiz berriz diot urruti ibili zareten. Gure alkatxofekin. Haupa gure alkatxofa. Haupa, oso. Eta amaren saltxa. Hoi da, primeran. Ondio ezin desinistu alkatxofa tomatekin aurkeztu denik. Ez baina, klaro, esan do bik ez eukila batez ikusik. Eta... A ber, baina guk bagendun base. Si, la crema. La crema galaktika. Bueno, neskak, eskerrik asko zeuren alaitxasun horren gaizik, asko eskertzen da benetan. Beraz, eskegi zeuen amantalak eta urren arte, mila. Bikotiak, zorixonak, lehitzako finalien zauzie. Lehiakideak, txaluak bai, baina nik zoze gehiago espero ez final hontan. Lehendabiziko faseko platerak, ez ziren final batera igarotzeko platerak, ez talde gorria, ez talde berdarenak. Hortaz, eskatuko dizuet, finalean behintzat pare bat minutuz, pentsatzeko zein izango den zuen proposamena platereratzeko eta ongi platereratzea.
Bai, Javi jarri da zorrotz, Osea, Bai, eta eske lehenengo platerrarekin Taldeko bakar batek probauko hau Javin platerra. Eta, bikoteko kontraixuek aukeratuko da, izango da, dastatzaile ofiziala, bai? Bueno, nahiago genuke gu aukeratzea, baina... Ongi etorri finalera. Pentsatzen duzue bitxartien, guzan hori bai, imaginatzen dut etxeku eta gogo asko eukiko da biela, jakiteko zein dan final handiontako errezeta. Hortxeak aso, guzan ikustea. Hemen ditugu finaleko osagaiak. Zer errezeta prestatzeko? Arkume eta berenjena lasaina bat. Buah, latza. Eta osagaiak haue dira, azenarioa, tomatea eta tipula, arrautza eta jogurra, arkumea noski, patata eta berenjena. Eta ikusi dut azkeneko osagai tresna zein dan? Hau. Ez, oi ez. Hauxe. Hoxe beha? Martxan jarriko beha, lehen da biziko pausua izango dana sofritotxo bat prestatzea. Eta horretako tipula eta azenarioarekin hasi beharko dute. Zuritu eta alik eta txikien mozten. Hirugarren barazkia, tomatea. Honek emango diona kolore gorria eta gozotasun puntu bat. Eta tomatea bakitzeko, lau kusketa hondi, dana 6 desein ingo zaigulako. Eta maitza zein da? Horrelako oinarri bat. Gure errezetaren barazkiak martxan dabe potxatzen edo eta hoen haragia gehitzeko garaia ere, gako bat izango da, zatik, guazkenen, arkume baten xolomoa dakagu hemen. Arkumea hemen lehitzan, argiak bezala, garrantzia handiko abere bat delako. Nola prestatu haragia? Guk labanaz, ebakiko deu, haragia, eta ingo deu, haragia xeetu, haragi pikatua, baino labanarekin. Txiki ingo deu, eta gero beste hueltatxoat emango jo, pazientzikin. Dana bateak gixatu ingo delo. Gau izangoa, eltzeko bat. Oen honei gatza eta piperrotx pikima botako diogu, puntun jartzeko. Zuba juan, gure betegarria martxan da, eta oen, patata eta alberkinekin seiko dugu. Edarto. Eta modu honetan, xafla. Homogeneotxo bat, eta, oen, alberkin atzetikan, berdin. Eta hori izango dira, gure lasainaren geruzak. Bello. Prest. Betxura darrakaten, Hau izango, oinarria eta gero geruzak berenjenarekin emango dio, alberginarekin. Eta azkeneko ukitu bat falta dugu, jogur pixkat. Eta arrautz gorringo batekin, bagainetikan sopletea erabiltzeko aitzakia platereratu. Eta horren ja, platereratzeko momentua. Patata oinarrian, bigarren geruza albergina, betegarri pikin bat, beste geruza jarriko dugu, beste geruza txiki bat, eta azkeneko albergina fina jarriko dugu. Azkeneko ukitua, esan bezala, gure jogurra gorringoarekin. Eta, esan dakoa, hau erabili beharko da, zertako? Ikusteon kolore tostatu hori. Usaine, tu? Egarra, Jogurra eta gorringoa. Goatu, Berenjena eta arkume lasaina. Espada zoragarria errozeta hau. Esan genke, amendik familia, zerura. Iban, Mikel, Leire saioa, denbora pasau jatzu eia, talde berdia, bikote, zein xango da, talde gorrixan daztatzaio ofiziala. Iban. Ba, ikusi dugulako lehen, Mikelek, zakit. Asmatu duela gehiago. Osagai gehiago asmatu ditula. Eta lidertza edo, bera. Nik nahiago nuken Mikelek daztatzea, baina, Talde gorrixa, zein da talde berdeko daztatzaio ofiziala. Guk aukeratu dugu saioa. Zazapik? Saioak zeukan oso ziur zira... Alkatxofak, zakizer, eta... Eta Leire, esan du patatak zirela, eta hori asmatu du. Eta aukeratu zaituzte, ze pentsatzen dute, ni baino nobeto zuk aldatzen duzuna, ez gaituzte esagutzen. Javi, ez da biela ikusten hori egein favorez eta barriro zabaldu, eta ikusiko hauze errezeta dakagun. Buah! Seguraski izango duela... Aragi pizkat, Bai, aragia. Bai. Saioa aldatu posizioa, gertuatu honea. Findu mokoa, eta daztatu aurrera. Barrua. Probatu denean, nahi lehenengo gauza zela aragia, pixkat gelatinosola zeukana, eta geho patataren abaritu dut, bigarren goia darakanan, eman didanean, hoi arginekan jogurra zela. Venga, Iban, findu mokoak. Aurra bera. Hola zen. Eta daztatu aurrera. Iriki geixo, hola zen.
zapatuka bat izango basa moduen. Zaporearengatik, testurarengatik, pues, txerria uste dut dela, ez dakit. Bigarren goleareka da eman dira denean Jabik, jogurra hor ziur nago hor dagoela. Lehiakideak, guain, osagaiak aukeratzeko unea iritsi da. Zuen maitan, osagai batzuk eta tresneri bat topatuko zue, bai ala bai erabili beharrekoa. Eta parean, bakoitzak 5 osagai aukeratu beharko dituzue. Ulertuta? Dan, ulertute, talde berdiakin hasiko gaz, saioa bezez, gurosunien begisetako mozorruak endu, favorez, eta ikusi main gainean dituzun osagaixak. Soplete bat. Eta zuk esango diazu zer egin behar degun soplete horrekin. Gizo bat iteko ez deu behar. Trapu kendu, eta ikusi zedakagun. Bueno, ideia bat neukan, eta hemen badaukat. Horko ideia hemen dago berez. Abartuko dut. Lehenengo gauza indudana da, aragia begiratu, eta ikusi dut hor arkumea eta zandet. Bale? Ondo gaz? Hau bai? Bai, hau bi, izango zen. Bale, 3. Segon, tomate fritua eta tomateak, eta hor ere egon naiz pixka dudan. Talde gorriko Iban, mesedez, kendu begisetako mozorrue. Arrautza ezakit zertarako erabili behar zen, eta gero sopletea, bueno, arraro samar egiten zitzaidan, salsa batean sopletea erabiltzea. Bat. Baina oin duda asko, Iban. Bai. Osagaiak argi ditut, baina ez dakida dana nola denek artean elkartu eta ze plater egin. Saioa, ze osagai hartu dituzu? Pues nik hartu ditut patatak, arkumea, patatak. irina, tomate frigitua eta jogurra. Jogurra. Ni larritu naiz, okela desberdina zelako, eta gainera haiek daukate arkumea, nire ustez, jogur saltsarekin hobeto doala txirrikia baino. Eta Iban? Patatak, jogurra, tomatea, horiek berdinak, eta gero ezberdinak, baratxuria eta aragia beste bat aukeratu dut. Txerria, iruditu zait. Txerria. Bueno, txerria da arkumea, pues ez dakit zer den, baino gainontzeko guztia oso antzekoa da. Orduan, ondo sukaldatu behar dugu, ze bestela, papo, bai. Bigotiak, mai gainean dakazuen tresna hori, erraminta hori, badakizu ez edan? Bai, soplete bat. Nik espero jakitea nola erabiltzean, zardan noski, baina nola erabili. Erabili behar da, bai ala bai. Eta ez da erabili behar, labea. Laberik ez da erabili behar? Laberik ez da erabili behar. Sopletea baina sopletea bai. Niretzako zailtasuna mugatu du. Eta denbora kontu hori be importante delako. 5 minutu dituzu, ez. 25 minutu dituzu, jakixo, prestatzeko, bai? Platera prestatzeko. 25? 25. Oso gutxi. Oso gutxi. Ez que, eta gainera arkumea, osea, ez que esan nahi dut, ez dela... Ja, arkumeak denbora behar du. Eta gainera esan digu, labea ezin degula erabili. Ja. Bueno, kontua kontu eta puntuak puntu, gaztiak. Finala astera doia, beraz. 3, 2, 1, azte induzut ondoak. Zintzu dira pausak. Nik uste duten dugula. Vale. Honekin, pero hau asko iduntzen dugu. Orduan, asko dugu sopletearekin. Soplete, pake? Para doratzeko la oso. Bai. Ez erabili behar dugu. Vale. Tipula eta baratxuria daukagula ere, edo bai. ez? Bai. Osa gaixo eta zara ikusaituzu, Javi. Nahiko ongi, ez talde gorria, aragiarekin ez duen asmatu. Eta baratxuria ere, hori handikap bat izan alda. Zein errezeta prestatzen dutenaren arabera. Txikiak, hola, sartuko dituzu hola? Ez, moztuko ditugu. Baina zurituko ditugu, ez ditut zuritu. Bai, zurituko, bestela hor, ez dira sartuko. Osa bat edo bi? Ez, nik uste batekin nahiko. Vale. Zateteko dugu, hola. Vale. Ze, Iban? Antzera hasi direla. Begira eta begira. Denbora gitxiak azu, Horregatik. Negozi, ez? Bai, pizka bat. Baina beren geni ez da gertu. Ez batak, ez besteak. Horregatik kasu honetan aragiaren aukeraketak zama gehiago izango du. Eta sartuko ditugu zati horiek hemen? Gauzatxo bat, irina esaterako da. Errebozau bat egin behar dugu. Zekin? Arkumearekin. Arkumearekin. Vale.
galdezka, berriz. Eta irina zertarako. Pues errezeta egiteko, haizu. Ez, esan behar geni, ez, botatzeko, hola. Bai, eske egon da hor, demora guztian nahi, tiki-tiki, tiki-tiki. Gaiztua zea, tio. Gaiztua. Zearekin egin behar badugu, Iban, imardazko txikiagoa, ez? Ez, Seguro? Bai, baina zuk saltxa probatu ez zunean bazeuden zatitxo txikiak edo ez? Patatak, baina gainontzekoa ez. Aztenarioa eta ez duzu hola hartu, ez duzu jan. Xanet, hoi, purmesetik pasa behar dugu edo ez dugu pasa behar? Nezaket. Dakizu. Ze leire, Galderak egiten dizkio eta ez daki. Lehiagile berdiak oso bat dut. Itzein da, ez da ininik emandako kontxokoak egin despistatu otetxuten. Hau agian altu egidago saioa. Eta arrautza? Fenomeno? Arrautza... Zer bikote, araia txikitzen. Claro, arrautza egin behar dugu jogurrarekin. Nahaztu? Bai, baina, claro, berotu egin behar da. Niztut dena. Zalantzak hor daude, zer egin, jogurra bai, baina jogurra zer gehiago. Tomatearekin nahaztu, arrautzarekin nahaztu, ez nahaztu. Gorringoa bakarrik, zuringoa eta gorringoa. Belarria gertu datu duen talde gorrira, esan dute arrautza jogurrarekin nahaztu behar dela, eta beste, bai, agako beraien artean harrapatu ditut, eta... Hori ez da erreza. Ez. Baina arrasto gehiago dute talde gorriak. Nondik handon platera, berdekoak baino, momentuz bintzat. 10 minutu pasau diez, azkerengo 15 minutuak. Irabiateko dut. Honi gatza botako diot? Arrautzari gatza? Bai. Esan dugu, bai alabai ere biri behar dela, erabiltzen ari dira. Baina, selekutazio momentutan, haze ez pasiotan, no? Eta jogurra nola egingo dugu? Alboan jarri eta listo. Bai, eta arrautzarekin ez? Ez dakit. Baina, patatak non? Hemen. Eta hori, txin, igual, sopletearekin eman basaio gehiago, ez? Bai, baina, ematen diot hemen. Baina, bai, hobeto? Bai, igual aizearen eta... Hori ongi egin. Eta arrautza honekin ze kristo. Zer zitzen. Segurin zeureko zinan normalen itzen duzu. Nik ez dakit alako zinatzen, baina... Batzutan pista ikonenare despista bilakatu lehike. Kalo, ez que oso, bai elabai erabili biarran tresa bada, baina kasa. Sopletie etxe erungo zue, martxa hortan. Bai, baina airearekin... Hori non egingo ez du gero, hor sartu ez? Bai, ez, hor frijitu behar dit. Bale, hori atera beharko dugu. Eta ateratzeko tomatearekin. Eta sartu zoiozuz tomatea, bai. Umea sopletearekin egin bagero irineztatu eta prejitzeko hori ez die onorarik egin. Ez, ordena be... Baina guen, ura botaie... Iban, Mikel, zertan gabiltza? Pues honek gehiago berotzen du. Eta zer da hori? Patata egosiak. Patata egosi. Pues ez da normala lapiko batean txerrikia supleterekin botatxa. Orduan ni uste dut horregatik egiten dutela farre, baina behar bada beste zergatik. 10 minutu denbora bukatzeko. Jogurra honekin irabiatu egin behar da. Eta baina jogurrakin zerbait egin behar dugu. A ber, el yogur. Bai, hori izan da beste plater bat. Tortilla. No. Hor bota eta kuajatu. Talde gorrikoa... Txarto, estoy. Jogurra eta arrautza nola erabilia esmatzen dute? Ojo. Da, denarekin. Hemen arrautza bat, hemen aragia, hemen patatak. Arkume irin ezatuta, perjitzeko zai ez da? Bai. Eta hemen krematxo bat? Bai, saltxa. Saltxa bat. Zer dara ma, saltxa horrek? Tipula, aztenarioa eta tomate pixka bat. Tomate pixkat. Bai. Estamos jodidos. Elbeia hona da hori, Bueno, berdek erabili dute batidora... Saltxa egiteko, jogur saltxa uste dut egin dutela, edo ez dakit azkenean, ja, bueno, jogura ez zen bota. Ez, egin dute fritada birrindu. Venga. No. Inspirazio atera bazte dugu. Venga, Iban. Venga, batidora. Batidora. Nola batidora? Hemen, batzeko, eta gero jogurra. Ah, bai? Bai.
A ber, bikote, San Fermineruek, a ber, zein osue? Plateratze hori ja badakizue, buruan dakazue? Gutxi gora bera bai. Eta zeitxeko asua kasue? Osea, bizi hau berrindu behar dugu. Vale. Jogur saltsakin nahastu. Vale. Eta batatak. Baina zeuek jakin badakizulako, ala alboko bikotia Hori badakigu. Bai, seguro? Bai. Seguro? Begirada asko ikusten ditxute eskumaldera, eta? Bazituen, zatiak egin dugu keinua batidora erabiltzeko, baina nik... Niz negoen ziur zeren, bazegoen gauza bat jogurra, baina, claro, jogurra bat itzen baduzu, ez dakit... Ez que la del pisto me gusta, la del pisto... Claro, horrela. Horrela, eta jogurra... Talde gorriak erregosketa hori birrintzen badu, talde berdekoak gertuago egongo dira, sarian dramatetik. Hain egiten dugu hemen urrantza, erdian, alde batean jogurra, eta beste aldean, hau. Eta jazta. Venga, kendu. Nik erabaki dut, pistoaren ideiari jarraituz, barazkiak bere-berean ustea. Birrindu gabe. 4 minutu denbora bukatzeko, 4 minutu. Hauka txetxillozu bai. Plateran, bertan, ez? Bota, arrautza. Eta egingo da, beroarekin. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Hale, sartu hor. Minutu bat, azkenengo minutue. Pizka txukun, 5, 4, 3, 2, 1, denbora utzi lanak. Denbora bukatuta, lan edarra gaztiak. Zoriona, lehiakiriak. Oaingoan lasaiago ibili gara azkeneko momentuan. Baina jarri duzu superondo jogurra. Hoi oso ondo jarrita zen. Ni ez naiz erabat posik gelditu gure plateratzearekin. Hor, arrautza gainetik bota dugunean, pentsatu dut. La hemos liado. Hau, beste modu batez finxeago egin ziteke. Iban Mikel Leire saioa zelako final handisa indozuen zorixonak, lan edarra, denbora barruen, eta platerrak hemen main gainien lagata zorixonak beretan. Eskerrik asko. Javi? Lehiaki berdiak, zertik handazuen platera irabazlea gaur? Amore askorekin nien dugulako. Zaiatu gera alik eta gehien zure platerari urbiltzen, da, bueno, pues, a ver. Platera saltzeko argudio berdinak erabiltzen dituzte. Hora, morea, ama, ez dakizer. Eta zuen bikote gorria, maitasunez prestatutako platera hau, zer darama? Pisto antzeko bat. Eta gero, mandiogu ikutu greziarra jogurrakin. International gastronoma daki. Bai, martxontan. Urruti bukatuko dugu. Guazen izatea pixkatola originala eta zango dugu Grezia puntua dakala, baina bakarrik gu bezala jogurra hor jarri dutelako. Zuen proposamenak mai gainean ditugu, eta oin Javi Platerra ikustia falta jako bakarrik. Etxekuek badaki, desin dan? Lasaina gora, lasaina bera, albergini eta arkume lasaina. Arkumea, oso ondo. Agu susto eman deu ikusteakoan. Baina talde gorriak... A ber, ez dut gutxienez, arkumea genekan. Eta sopleta erabiltzeko unea, jogurraren gainean, amaieran. Hori ezin ezkoa. Ez que niko ez dut astatu, ez que ez nekin. Gorrixak, zegoen normalien lasaina kilo, 20 kiloko lasainak eta itxaitxuzu, ez da? Eta gaur lasaina gora, lasaina bera, hau zer? Zue harrapatu, osondo? Pues ez. Zuk ezin duzen nuen harrapatu. Gure lagunek, seguroenik, kritiketzen digutela lasaina prestatzeagatik, baina, bueno... Oin bai, heldu da egiazko neurketan garaixa. Javi, gurosunean, daztatzera. Alde gorriarekin hasiko gara, Iban Mikel, zorte hon. Beraien zen un plato kombinau zekaten. Pisto antzeko bat hemen, geho txerria hemen, jogurra, da geho... Arrautza hor, jarrita. Berdiak, zorte hon. Berdien, txanda. Honegin. Nik bai jartzen du kara de poker. Poker face.
talde gorria, zuekin hasiko naiz. Oinarria, gixatua, pizto delako hori, oso goxua dago. Aragia ere xehetuta, kasu honetan, dana nastuta aurkeztea zan helburutako bat, lasaina horren betegarri gixan. Baina hemen bada elementu bat, ez dagoena, egon behartzen moduan da, arrautza. Oso gordina dago. Nik ez dut probatu ere egin. Arrautza modu honetan gordina nahi dut ez probatu. Nik pentsau dut, bueno, pues salmonela ikuiko dugu denak, hemen. Falta zitzaion puntu bat, noski, arrautzari, baina hala ere probatu zitekeen. Baina aldiz, jogurra, patata, erregosta eta txerria dena batera, goxoa, oso goxoa. Gustatu zaio. Gauza gonak ikusi ditu. Eta talde berdea, krematu edo berrinduen duzue, oinarri bera, patatarekin aurkeztu, eta kasu honetan aragia bai integratu da. Baina arkumeari eman diozuen paliza, lenda bizi sopletarekin. Ondoren, prejitu buelta eta buelta. Eta gero, gixatu berriz. Diguntzeko pixkat. Xolomoa, buelta eta buelta itiakin, puntu gordin bat utzita ere, nahikoa zen. Gizon jipoia eman diote Eta ni uste dut horrek momentuan. guretzat minipuntu bat izango dela, zeren Bai. horrela okera tratatzea ez du merezi. Javi, di proposamenak probauta, erabakisa hartute? Hartuta, Bai? gogorra, zaila benetan, baina hartuta. Perurenan arrixo moduen, gogorra. Benetan gogorra. Bueno, mamen dau, geure gaurko leitzako irabazlian koloria, sorte hon, eta esan dakua, gaurko leitzako talde irabazlie da, talde berdean ez gaiz horizonak! Leire saioa zego izariek gastronomadak, leitzako gastronomadak, saioko txapeldunak irabazliak. Gure arkume maitia. Bai, hartu ez zula hori. Bi dira arrazoi nagusiak. Inorrek ez du asmatu planteamenduarekin, baina zuen neskak osagai bat gehiagorekin asmatu zu aukeraketaren garaian, haragi nagusiarekin, besteak beste, naiz paliza hori etzuen merezi arkume basuak, eta zueri kalti egin dizuena arrautz gordin hori izan da. Benetan goxoa zeolako platera, eta benetan diozuet bihotzez, horrelako fritada gutxi dastatzen direla eta horren denbora gutxian. Goxoa zen. Baino, kasu honetan, bide egokigoa izan da zuena. Beraz, zorionak eta eskerrik asko lana bikain egin duzu. Eskerrik asko. Lagunek ikusten dutenean, Barkamena eskatu behar dugu. horren gortean ere lasaina egingo dugu. Gure izar platerra eta asmatu ez. Ai ama. Badaukagu koina urte askoz. Leire saioa, sarixe seguntzako, sarixak pluralien esango dugu, bikote, berdia seguntzako. Gogoratzen, zesan? Gau bat bost izarreko tela batean, Bai. da gero afari bat Estrella Michelineko jatetxe batean. Vale. Platerra itxen, bueno, erdipurdi, baina... Eta txekua familia, badakizu betiko moduan, sari guztixen gainetik eta lapiko guztixen azpitxik. Gozamenez, kozinatu. Eskerrik asko, urren arte familia. Zorionak.